dira. Bueno, bai. Bai. Bueno, arratsaldeon, ongi etorri, eskerrik asko etortzeagatik Olentzera, bai da mengi. Orain, zuen omenez, indar dute. Aurrizkoa eta gero ator. Hemen erreka dantza taldeko neska eta mutikoek. Txalo da!
6:15 de la tarde. Si quieres escuchar tus notificaciones, las indicaciones del teléfono. Vale. Aurten marrezu urte berezia dela, eta horregatik eziko gara durbildu. Batek elkartuko gara berriz. Zean duela zerita dago. Oiari, fuerte, fuerte!
Orentzero ezin da jetxi, Madero Mini ezin da jetxi eta ezin dizkizuen mutxuak eman. Baina bentsat zuek urbildu eta utzi postalak eta kartak eta... Bai. Eta beste guztiak ere ongi pasa. Eta osasuntxu bukatu urtea. Aparatuetan etraba egite, baina lasai, lortuko dugu. Mendian elurra, soineko txuri garbiz, jantzi zaigu lurra. Estalpe pelean, beia eta astoa, eta bien erdian, aurre derraskoa. Aiau gauaren zora garria, Jesus aioda berenen, eta guztio bilagabitza. Etxe honetan ote den Intzenzu mirra urrez, hiru errege irrifarrez, Belenda datoz gustora, aurraren ondora. Ta olentzero begigorri, ume guztien alaigarri, 120 kilo justuz, zagia ustuz. Aiau gauaren zora garria, Jesus aioda belenen, eta guztion bilagabitza, etxe honetan ote den. Herrian somatzen da, tximini usaina, ta gu juntatu gera, buskuti bikaina. Ejemplu hona ematen, gabiltzala jaina, kristautikan bat ere, ez daukagu baina. Aiau gauaren zora garria, Jesus aioda belenen, eta guztio bilagabiltza, etxe honetan ote den. Beraz orain guztia, nahi zaituzte guase, eta nasimentua izango da hauxe. Ni naiz ama Virginia, hau da San Jose, gure artetik agian sortuko da zeozer. Aiau gauaren zora garria, Jesus aioda belenen, eta guztion bilagabitza, etxe honetan ote den, etxe honetan ote den. Sortaliaren sartalean mende balde, egoaren bide durian iparalde, eta ni bidien ardian lau ezen jabe. Ekiaren ekialdian ekialde, sortaliaren sartalean mende balde, egoaren bide durian iparalde, eta ni bidien ardian hau ezen jabe. Beti nureki aldian,
goizekiari ez etxi. Ekiaren ekialdian ekialde, Xardaliaren txartalean mende balde, Egoaren bide birian iparalde, eta nibilien artian lauek zen jabe. Ekiaren ekialdian ekialde, Xardaliaren txartalean mende balde, Egoaren bide birian iparalde, eta nibilien artian lauek zen jabe. Tximbale dioen dantza, unaitikoak abantza, ara hasezakit dantza, bizilariaren maza. Itzigan noentzunezan, irikeat morea, bidez bide bendikan, unkizin nire etxea. Ekiaren ekialdean ekialde, Xardaliaren txartalean mende balde, Egoaren bide birian iparalde, eta nibilien artian lauek zen jabe. Ekiaren ekialdean ekialde, Xardaliaren txartalean mende balde, Egoaren bide birian iparalde, eta nibilien artian lauek zen jabe. Beno. Gustatu zaizue? Olentzero, Mario Mingi? Babe. Beno ba, mila esker etortzegatik. Norbaitek utun utzi nahi badi oraintxe du momentua. Eta Olentzero eta Mario Mingi badoaz beste toki batera, beste ume batzuk agurtzera. Zoriontzuak izan, gau ona pasa, eta laizter arte. Jaso Olentzero eta Mario Mingiren musuak, eta elkar zaindu. Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoai, belarretik dira. Elkarrenak dira, tira eta tira, konponduko dira. Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero tastoa zabaldu begika. Zein musuak, bendizarkak, baina aurten tokatzen da horrela. Zaintzea eta elkar zaintzea. Bale? Baina jaso beraien musu eta bizarka hundiena. Batzuk eskegiko dizkiogu. Bai? Norro, etorro.
lan luzora, eta gero loeren zintxo, eta bihar goizean aniren ikatza, eta txuletak, ikatzak izateko, edo ukari pila esango ditu. Bitartean, besteak txikita handi, zaindu, ongi pasa, eta ez dugu dezagun urtean sekula komerzialak ekomentea bentzero eta maile mingi, eta mili esker. Euskitza batik, dantzatza batik. Eta bueno, nire dizu kantatu edo zerbait, si quieres, zer. Olentzero. Eta handi grei, Intentzio. Oiari. Eldure gabe. Herri ematera. Horra! Olentzero buru handi, entenimendu jantziak. Zuentzako ikusten diren, ikusten ez diren opariak prestatzeko. Esan dago, zoriontzuk izan, ezerik asko Marido Mingi, ezerik asko Olentzero, eta zaindu. Aio!